Urtebetez plentziako badiaren erdian, urpeko ardotegian, ontzen egonda gero igo dituzte gaur botilak. Son dos vinos diferentes, uno así, digamos... Kupel zapore dun ardoa da bata, eta bigarna gazteagoa, fruta zapore gehiago duena. Frutado, digamos, para otro tipo de paladar, pero vaya, los dos muy ricos. Kaxa handi honek 550 botila bitu, ardo beltza da, eta jadanik erosita daude, bezeroa alemaniarra da. Txinan eta Errusian ere badituzte bezeroak, eta orain estatu batuetan ari dira negoziatzen. Sometido a una presión diferente, a las olas, a las mareas... Itxasoaren eta ilargiaren eraginpeko ardoa desberdina da. Es que no conseguirías en un vino en tierra. Gaur ateratako kaiolek utzitako utxunea ontzera dakartzaten ardo botila gehiagorekin, beteko dute berehala. Champaina, whiskia eta sagardoa ekoizteko ere aproposa omen da urpeko sistema hau.